Bai, nik uste dut betiko leloekin eta betiko errezetekin hitz egin zutela hango gehienak. Nik hitzaldi kritiko bakarra entzun neutzan lehendakareri, berak ipatu eban gizartean eragina izan eben neurria aldatu egin behar zirala, hor kohesio soziala guztiz garrantzitsua zala, eta azken baten ekonomiari estimuluak jarri egin behar jako zala emetik aurrera, eta ja berandu genbiltzala horrekin. Nik beste partei guztien gandik jason eban mezua izan zen betikoa, eta gainera lan erreforman sakontzeko, ezta? Da egia esan, nik ez dut uste oso onuragarria izan danik, esate baterako arlo hau, igaz etzan enplegu barririk sortu, ia 200.000 enplegu desagertu egin ziren estatuan, eta gainera prekarietatea igo egin da, hori datu objektibo bat da, orduan nik uste dut gauzak aldatzeko ordua aldatu egin dela, batez bere, orain ikusten dan bezala, ekonomia apurtxuet igoten bada. Halanda guztiz be, esan gurot, igoera hori ez dela nahikoa izango enplegua sortzeko.